Bueno, eta orain, katen plazara jungo gea, horre badire posto. Hombre, bera betxe, Jose Luis, iepa, berdio, tarri, Jori, granatu hau. Jarri hor, jarri. Jak, jarri horre maltzurra arpegia, maltzurra. A ber, bost, baietz, espaduz esaten gartzelara. Bat, bita, iru, bost, baietz. Bueno, oso ondo. Venga, granatzea, botel, bazten. Venga, poliki. Iepa, unon. Bueno, hau da. Kateen plaza edo, oso politia. A ver, bueno, a ver. A ver. Mira, me cago en su sebetxe. Ze, euskaldunak bai, ezta? Bai. Eguno, familia? Ze, zuen karroa kontzen eta Andrea hortzen ja dirua gastatzen? Bai. Kaguela, maro, beti gauza bera, erratzen dela. Beti gauza bera. Bueno, zer iruditzen zaizu, berak diruak gastatzen duen bitartean, zuk irabaztia. Bueno, bai. Eldaldera antziz, ni berdintzait. Bera bai, ordu zuk, xegutu dirua hor, gastatu. Baina lagundu behar diazu, Baina ez eskapo egin, Bueno, bost bai saioa zagutzen duzu, galderak 5 minututan, asmatzen duzu aldiro 20 euro, eta bueno, Andreare kriston poza mateko aukera. Vale. Ordu bai, bost baietz? Bai. Venga, bost baietz, mikroa jarri eta azgitezen. Hori, izena? Patxi, nungo zea? Ondarribikoa. Hombre, ondarribitarra, zu ere bikingo. Hoxe. Oso ondo. Bueno, eta kulturilla general zer moz? Bueno, ikusiko dugu, a ver. Bueno, az gaitezen. Denbora, zenbat ziren Spice Girls taldeko kideak? Zenbat. Eta izenak bota ezkero, ja... Bo, seguro. Bai, hombre, hor Andria ari zaio. Bai. Venga, bai. Denbora? Bai. Denbora. Andria, zuk etxen lehiatu nahi eta baina hortikan laguntzen bai, ezta? Bueno, bost dia. Nortzuk, a ber, bota izenak. Boa, ideirik Ideie. Zuba, izenak eta dena dakizkizu? Torrena, a ber, torre, bakubia, torre honat. A ber, zertzean, denak neskak, eta izena? Victoria Bekanal, Bai. eta gero Mel B, bai, Beltzarana. Bai, Melzi. Bazen bat oso kirolari aztena, ezta? Heli edo. Bai, ze gehiago? Ja, Gehiago ez. Bueno, galdera zenbat? Bost. Bazuzen, oso ondo, bost dia, txalotu. Eta izenak, Victoria Adams, Melby, Emma, gero Melanie C, eta Gary Halliwell. Ordon, oso ondo. Mira, zuri esker, 20 euro. Bueno, jarra ezagun, denbora, ze guartetan jaio zen Rafa Nadal tenis jokalaria? Nola berriro? Rafa Nadal, ze guartetan jaio zen? Denbora, bai. Denbora, baina erantzuna? Mallorcan ez? Mallorcan, bai? Bai. Denbora. Denbora. Nola, ekizu ziga, denbora. Bai, Balear uartetan, baina, bueno, bai, Mallorca. Mallorca, bueno. Zuk bota erantzuna, eta bai, denbora. Bihar den lehiziko, erantzuna jakin eta gero denbora mateko. Vale, ez jozu Rafa Nadal, Mallorcan jaio dela. Ongi erran aldu, emakumia. Mallorcan jaio alda Rafa Nadal. Baiet uste duzu? Bai, oso ondo, zuzen, 20 euro. Daka. Oso ondo, zu txalotu, oso ondo. Bueno, jarra dezagun. Eta ze, urtero tortzen zaurat, ez daka, hemen bizi zigata? Bertan bizi gara, bai, alde zaharren, eta, bueno. Bertan? Alde zaharren, jode, leku oso politia bizitzeko? Bai. Leku lasaia? Bai, gustora. Turistaz josia beti, pentsatzen dut, ez da? Bai, azkenako aldietan japonesak eta asko etortzen ari dira ere, eta... Horren denbora guztian bere argazi kamararekin, eta... Bai, hori da. Bueno, jarra ezagun, denbora. Goitizen gehiago izan dituen arren, ze moto gidariri deitzen diote The Doctor? Valentino Rossi. Bai? Denbora. 34 segundo besteik ez. 34 segundo, eta ja hirugarren galdera. Hirugarren erantzuna, eta hirugarren ere zuzen, oso ondo, Valentino Rossi italiarra. Oso ondo, The Doctor, el Caballero, dolako zer... Bueno, izan ditu goitizen asko. Bueno, el Caballero zen Italiako presidentia. Bai, hori zen beste bat. Beste bat, baina beran itzuten deitzen el Caballero ere, Valentino Rossiri? Ez dut uste, The Doctor, bai, baina... Izan ditu goitizen... Gehiago, bai. Bai, izan ditu gehiago. Caballero, bueno, baki bai, Italiako presidentia, zena, Berlusconi. Cavalieri edo. Fascista hori, bai. Bueno, bentsat, Doctor Valentino Rossi. Oso ondo. Ez eta orain hor Pedrosa eta Márquez eta hor ari dianarre borrokatzen. Bueno, denbora. Zeizen du argazki kamarak sostengatzeko erabiltzen den 3 hankako tresnak? Tripodea. Bai? Bai. Denbora. Joder, 52 segundo, besteik ez, teialago erren galdera motel. Venga, ba. Tripodea.
kamara sustengatzeko, argazki kamara sustengatzeko erabiltzen diren 3 hankako tresnak dira. Tripodiak oso ondo, zuzen! Oso ondo! Bertze €. Eta, bueno, zenbatu ezagun, ze ja, €80 do? Bai, lau. Bat diru lau galdera, lautan asmatu, €80, 42 segundu besterik ez, eta guztia die 5 minutu. 5 minutu, vale. Horrela 5 minutu. Animo, venga. Osa, emalko bia konten jarriko da. Bai, seguro. Martxontak segitezkero, izango do diru hau nitzik gastatzeko eben. Demora, amaitu esara hau. Txapela buruan, Eta ibili munduan. denbora. Bai, ez. 47. Bai. Ordon, txapela buruan eta ibili munduan. Bai, zuzen oso ondo. Bueno, €40. Ederki baina noekio, haizea. Bai. Eta gure kontablea ja dardarka. Ordo, bueno, inbardiuna da, kalera irten ja. Bueno, bustiko gara pixka bat. Bai. Bastu txaro eta dokazo, jarri txaro nahi bazu. Ne bustiko nahi zure partez. Bueno, bagoazen aruntz. 47 segundu, bendikan 4 minutu eta piko geratu zaizkizu, oso ondo. Ba, bega, jarra izagun. Denbora, nola esaten da ingelesez eskularruak. Ingelesez eskularruak. Eta bestela galdetu, pipa galdetu hortik. Ez dakit Andrik ingelesez badekien. Globs. Eskularruak ingelesez, globs. Zer? Globs, eskularruak ingelesez. Globes, bai. Globs, vale. Globs. Nola? Globs. Denbora. Bat eta mabi. Globs. Hori izan dute, bai. Hori, zure Andrik esan dizu hori. Bai. Ingelesez baldaki. Bueno, ni bezain beste, ni bezain gutxi. Eta mutiko honek ere esan dizu, Bai, zer gauza bi, bera, ezta? bai, hau, bi. Baina, etzara fio. Zin iso bera fio. Bueno, ba, zure Andrik globs dio. Zuzen, oso ondo, bertze €. Papa, eskerrik asko. Joder, emakumea, ondo, ondo. Mira, zegin, a ber, emakumea, torri. Ni baino gehiago. Mira, hori irribarra, konten. Momentuz. Zenbat euro? Ja, €1 do? €1, bai. Bueno, jarra ezagun. Denbora, zein bi ozeano lotzen ditu Magallaneseko itsasarteak. Zein bi ozeano lotzen ditu Magallaneseko itsasarteak. Magallaneseko itsasartea ze bi ozeano lotzen ditu. Da, Ba, mentxe jarriko nahi aterpean, Zebestela, hola bustitzia. Zuk irudikatu, Magallanes nun dago? Ba, Argentinako horra bekaldian, ez da? Argentinan bekaldian. Galdera bat. Eta hor zepi ozeano daude. Galdera bat, ez. Hau da, Estrecho de Magallanes. Magallaneseko ozeanoa lotzen du, ozeano Pacifikoa, Irudikatu hor, Argentina bekaldian. Bestela, paso egin bestela. Barea eta Atlantikoa. Venga, denbora. Denbora, erantzuna? Atlantikoa eta Barea. Barea eta Atlantikoa, denbora. Bueno, oraingo honetan, denbora asko galdu edo erabili duzu. Guztira, 2:59 segundo, 3 minutu. Magallaneseko Estretxoa. Hor badago, Bigel kanala. Du nun grabatzen diu Conquistador. Bai, gutxi ikusten Eta dut. lehenbiziko urtetan nun genuen finala. Nabaritu da gutxi ikusten dudala. Ba, Argentina, bekaldian, Bai. bi ozeano, zeintzu dira. Ba, Barea eta Atlantikoa oso ondo, zuzen. Kostata, baina, bueno, lortu duzu. Hola, xe. Bueno, €140. Zenba denbora, ja? Ba, ja, 3 minutu. 2 minutu faltan, ez? Bai, 2 minutu faltan. Vale. Eta €140 eta gustora. Eta ikusten duzunez, ez dira inzaila galderak. Ez. Momentuz, bakarra bat zaila tokatuko da. Ja, Ea horrengoa bai. zein den? Bueno, hau oso arraxa da. Denbora, zeintzuk ziren Romeo eta Julietaren abizenak? Romeo eta Julieta. Romeo eta Julieta, vale. Romeo eta Julietaren abizenak. Hemen lagunak eta ditu hemen ondon bizina izta. Pasa, Pello, beka. Ze, palan da tope. Ai, trinketiaz. Tío. Ja, Barkatu, Aurkari Romeo eta Miguel. Julietaren abizenak. Romeo eta Julietaren abizenak. Suena? Ez. Barkatu, Romeo eta Julietaren abizenak badakizute? Ez, vale. Romeo eta Julietaren abizenak, badakizkigu? Romeo eta Julietaren abizenak, ni idea, Romeo eta Julieta. Zerbait, eta listo. Romeo eta Julieta, ni idea. Juntza egu denbora.
Ez dakizu, edo bota bi, hola, edo zein bota, edo Denbora, a ver. pausoin. Ja. Me cago, ya está, mira, kasualidad, ja, juston, ja, 5 minutuak antxe bertan agortuta, 5 eta 2. Ni idea. Eta, jendek ez daki, Julio eta Romeo eta Julieta, abizenak. Bueno, esango dizut, Romeo Montesco eta Julieta Capuleto. Bega, karri 20 euro. Hala ere ustot, ez daizuela bat ere gaizkiatara jokoa, Ez. Bueno, 120 euro. Ondo, bueno, txaloto bardeu, ezta? Momentuz. 120 euro, txapela buruan, eta mili munduan, ba horrek ementza, bueno, peaje bat ez oso urruti juteko, baina baduzu behintzat ordaintzeko. Baina, 240 eurokin, gauza askoz ere gehiago egiten aldia. Bai, doblea. Doblia, Hoxe. baina bakizu, doblia irabazteko Zigarra. jokatu behar, eta beti badagoela dena galtzeko arriskua. Zaiatuko baya, bai. Bai, bost baietz, aurrera, bega, vale. bost baietz, taka, oin bai, biton direri. 120 euro, ja, patrikan, Bai. eta bertze 120 jokoan, guztira 240. Ordon, ibili beharkuzu, azkarra ez. Azkarra ez, baizik eta aurrengua. Oso, ez dakit aurrak jarraituko duen, baina, bueno, zuek erabaki, bale? Ordon, ni armen plazan izango naiz, zure zain, bale. Ordon, denbora ematerakoan, eta lagun batek emango izu denbora, nik telefono ez dutiko dut, eta izango izute, denbora! Joan, ziztu bizian armen plazara. Ni arrautu, zapilatu, Bai. eta topo egin erekin. Bai. Ez noiz tikila, ikusiko nauzu arras. Bai. Eta behin antza odela, nik izango dizut zer egin. Ba, guzti hori egiteko minutu bat. Bueno, ordo, ni bani joa gora, emango izut denbora, eta benetan, sortion eta ja lortzen duzun diru guztia, bale? Venga, mila. Minutu bat. Bueno, ba, proba hasiko da, 3, 2, 1, denbora! Jazta, esan du denbora. Eta ja, kronoa martxan, eta hemen txenao, hasieran hemen hasi dugu lehia. Gaurko lehendabiziko lehiak iderekin. Joko honetan, gaur egongo aurrak eta aspertzen direla, ba hemen bira zenbat gauza itikota. Eta hau itxen alda, Venga. Venga, azkar! Orain, 12 punto lortu, 12 punto, 12, venga, 12, a ber. Azkar. Bat, momentuz, bat. Bat, 6, zazpi. Venga, zazpi punto momento, zazpi. Venga, zazpi eta 6, 13. Proba lortuta, oso ondo! 42 segundotan, crack! Txalo, bero bat! 42 segundotan eta bueno, lortu behar zeniten 13 eta asko zure gehiago. Beraz, saria, 200 eta 400 euro patrikan. Txalo, bero bat! Zorionak, azkar indizia edo? Bai. Baina urduriago hemen. Bai, zaila. Bueno, mintzate eguna alaitu zaitu.